Mari ezagutu honetik, usteet berekin abenturak bizitza asko gustatuko litzaiokeela. Ematen du beti bildurtiten dela, baina nik usteet barru-barrun benetan asko gustatu zaiola Marirekin eta Jontxurekin abenturak bizitza. Gau beltzako plan perfektua izango litzateke, seguraski forma saldatzea eta jende guztia izutzea. Gau beltzeko plan perfektu izango zen Iren eta Jontzugaz, herriko etxe abandonatu batera joatea eta ikertzen jartea. Etxe batera jun, nire etxean, lagunak gonbidatu, eta afaria prestatu eta jarri beldurrezko film potente bat. Nik proposatuko nizueke, gau beltzean egiteko, ez dakit, prestatu horrelako, susto, benetako sustu bat, ondo pentsatua norbait egiteko, ez du espero, eta eman bere bizitzako sustoik handia. Jongo nintzateke lagunekin hierrira, buija batekin, eta arbasoekin harremanatan jarriko nintzateke.